Eta esfortzua? Barik geltzei jo, Entrenaga baldin mazado zeitun barik geltzei zu. Eta zeitun esprintin azte baldin mazea, golpetik, azteie, beroketa gabe, orduan golpetik nahi debe zerbait hartu, eta ja ulertu eta ikasi. Zaletasuna ere, izer dituz etortzen da. Laboan kantu torri zatez, maite ditut maite nire bazterrak, noiz maite dituzu. Ikuste estezunin, eta jakinmin hori ezin intzuzenin, da nekaute zuzenin, eta baina zukite bazu helikoptero hartu, eta 3 erregemaian kokau, zuk hor bistak ikusituzu, oinez jundana bezalako txik bistak ikusituzu, baina sentitu, mendia ez tezu sentitu. Eta gero gertatuko zaizu gaina, nola helikopterun jozean, mendi gailur guzti, handi guzti horietara, gero ondoren, ilotzezean nien, mendizka txiki horretara batetik zeitunekau, eta bestetik horko bistak, Tardun daude konstantemente, nunbaitea oporreta jote zaninen, daude konstantemente, iztan azaltzean, torre hori ikasi berdeu, oin pareta hori ikusi berdeu, oin ez dakize, eta orduan, emateu zaudela, venga, ikasi, venga, atea hartatu, vale, ikasi ira jungea, Korrika beste normaitea. Venga, are, Jesus. Emik Asiren eskutik, Hasi ez ziren non edonon bideo podcasta. Hasiera eta heziketa gaiak izpide gurasoentzat.